batean bizi da Bob Esponja. Aupa ekipo, Estratogoat kanalean zaudete, ni Iruñe naiz, eta gaur bidaietaz hitz egingo dugu. Ez dakitzuek, baina ni ahalko banu bizitza osoa bidaiatzen pasako nuke. Baina momentuz ezinezkoa dut horrela bizitzea, eta beraz libre ditudan tartetxoak probestu behar ditut Euskal Herritik kanpora bidaiatzeko. Nire inguruko askok sarritan galdetu izan didatea nola prestatzen ditudan bidaiak, nola egiten ditudan erreserbak eta bar, eta bar, eta bar. Eta hori dela eta pentsatu dut interesgarria litzatekela nire gomendio guzti horiek bideo batean biltzea eta edonoren eskura jartzea. Beraz, hartu arkatza, boligrafoa edo idazteko behar duzuena eta idazteko toki bat, dela paper bat, ordenagailua edo dena delakoa, eta prestatu, bagoazela bidaian. Egiten dudan lehenengo gauza, norakoa pentsatzea da edota zein epetan bidaiatu nahi dudan pentsatzea. Izan ere, bai, nora bidaiatu nahi dudan edo noiz bidaiatu nahi dudan galderari erantzutea beharrezkoa izango da, horietako bati behintzat, biak baldin baditugu, perfecto, asko zerrazago, bidaia prestatzeko orduan. Norakoa baldin badakigu, bakarrikan ikusi beharko dugu zein epetan den merkeagoa edo zein epetan nahiago dugun bidaiatzea. Prezioari begiratuta eta horrela errentagarriagoa ateratzeko. Edota, bestalde, baldin badakigu ze epetan bidaiatu nahi dugun, ikusi ahalko dugu ze norazkoetara dauden bidai merkeagoak. Beraz, laburbilduz, erran dezakegu, lehenengo pausoa dela norakoa edo bidaiatu nahi dugun epea jakitea dela. Bigarren pausoa bilaketa litzateke. Baina, bilaketarekin hasi baino lehen, aipatu nahi dizuet nik nabigatzailean, interneten bilaketa egiten jarri aurretikan, egiten dudan trukotxo bat. Bilaketa hasi aurretikan, Firefox, Chrome edo erabiltzen duzuen nabigatzailea abiarazterakoan, joan artxibo horietako aukeretako batetara eta sakatu navegazion privada horrelako aukera. Nik lehen Kayak webgunearen bitartez egiten nuen bilaketa, baina azken bidai honetan, Londresera egin dudan azken bidai honetan, gomendatu zidaten beste horri batetik egin nuen, Skyscanner, eta asko gustatu zait, aukera ezberdinak ematen dituelako. Bai Kayak zein Skyscanner, behin paratuta data edo behin paratuta norakoa edo biak paratuta, aukera ezberdinak ematen dizkizuete orduen arabera eta aireportuen arabera eta bar. Orduan, bertan egin behar duzuena da zuei gehien interesatzen zaizuena topatu. Hurrengo pausua izango litzateke joango garen lekuan egun horietan lo egiteko leku bat topatzea. Horretarako ni normalean Osterworld izeneko atari bat erabili izan dut edo erabiltzen dut. Hala ere, azkeneko nire bidaietan Londresekotan lagun eta lehengusinen etxean geratu naiz, eta orduan ez dut arazorik izan edo ez dut beharrik izan lotan geratzeko lekua topatzeko. Baina, erran bezala nik Osterworld izeneko webgune batean topatu dut eta nahiko erraza da. Hala ere, horretaz gain badaude beste aukera ezberdinak, orain modan jartzen ari den Airnebe edo dena delako hori, eta baita Couchsurfing delako hori. Eta, bidaiaren prestaketekin edo aurre prestaketekin amaitzeko, nik egin izan ohi dudana behin garraioa eta behin lo egiteko lekua dudanean da, joango naizen lekuaren inguruko informazioa bilatzea da. Ze leku dira turistikoak, ze leku ez direnain ez turistikoak. Asko gustatuko litzaidake jakitea zuek nola
planeatzen dituzuen zuen bidaiak edo nola aurre prestatzen dituzuen, nola aurre pentsatzen dituzuen zuen bidaiak eta baita zuek egindako bidai ezberdinak kontatzea. Asko gozatzen dut bidaiekin eta baita ez bakarrik nik bidaiatzen dudanean, obvio, baina besteen bidaiekin ere asko gozatzen dut. Eta espero dut bideoa gustatu izana, beti bezala badakizue gustatu bazaizue atsegin dute eman. Oraindikan arpidetuta ez bazaudete, arpidetu botoiari eman orbean. Eta hauxe izan da guztia. Hurrengora arte, ekipo, agur! Agur!